Euskaldun bidelari edo berrienak, bai eta bidelagun euskaldun zarrenak. Euskara sendotzeko asmoa dutenak, euskarak behar ditu saiakera denak. Euskara behar ditu saiakera denak. Mintzalagun ekimena da euskeraz hitz egiteko espazio, euskara trebetasuna lortzeko, erraztasuna lortzeko eta hitz egiteko espazio lasai eta atsegin bat. Programa honen bitartez, harremanetan jartzen dira euskara ikasten ari diren lagunak edo euskara ikasi duen lagunak euskaldunekin. UKAEkan helburu dazkau Euskal Herria euskalduntzea, bai, euskaldunak euskaraz ikasi, baina gero bizi ere euskaraz bizi ahal izatea. Kontutan izan behar dugu baita ere, euskaldunon erdiak daukagula euskara etxetik eta beste erdiak ikastetxetan edo euskaltegitan ikasi dutela. Horrek ahalegin handia suposatzen du eta esfortzu handia egin dute euskara ikasteko. Guretzat estrategikoa da ezagutzatik erabilerara dagoen tarte hori gainditzea. Eta tarte hori gainditzeko Mintzalaguna oso programa egokia da. Alde batetik, bidelaguna, jaiotzez euskalduna den hori. Eta bestetik, bidelariak izan daitezke 1, 2, 3, 4 elkartzen ditugu astean behin, ordubetez euskaraz hitz egiteko. Ordubete hortan egiten dutena da hitz egin ohiko gauzetaz eta ohiko esparru batean, normalean kalean, tabernan, kiroldegian batzutan, eta egunerokotasunen euskaraz egiteko aukera ematen zaie ikasten nahi dian horiei. Niri iruditzen zait oso garrantzitsua dela, ez bakarrik hizkuntza ikastea, baizik eta euskal kultura barruan egotea. Ez da inbesteko esfortzua. Egia da jendeak esaten du, baina plastada ni hasiko naiz orain, nik ez dut euskara txukuna hitz egiten, no? Eta nik ere ez, aiarra naiz, baserritarra eta pentsa hori nize euskara daukaten. Nik ez dakat euskaldun giroan nire familiarekin, naiz eta jende euskalduna dagoen, baina ez daukagu ohiturarik. Orduan mintzalagun taldearekin hasi nintzen hori praktikatzen, lotsa galtzen, eta niri posa handia ematen dit hori. Nire euskara txukundu da urte honetan. Beraien euskara normalizatzen da eta gurea txukundu egiten da. Eta hori ere esperientzia oso positiboa eta divertigarria da. Duela 10 urte egitasmoa martxan jarri zanean, 24 lagunek hartu zutela parte zarautzen, gaur egun 80tik gora dira, 23 taldetan elkartzen direnak 23 bide lagunekin. Eta gero taldean bertan, batzuk elkartzen dira pote bat hartzeko, beste batzuk pintxo pote egiteko, beste batzuk mendira juteko, pasia egiteko, erakusketak ikustera juteko, orduan aberasgarria da bestela ere bizi esperientzi bezala, behintzat ikasturte bat proba bezala indaitekela. Importantea da baita ere, beste herritarren aurrean euskalduna agertzeko toki bat eskaintzen die. Zuk norbait ikuste baldin bazu Mintzalagun taldean ari dela, naiz eta behar bada justu xamar aritu euskeraz, zuk ua identifikatzen duzu euskaldun bezala. Beste alde batetik euskarazko harremanak sortze dituzte. Eta dano dakigu hizkuntza ohiturak aldatzea zaila dela, baina zu pertsona batekin edo batzuekin euskaraz haste baldin bazea, gero hori mantendu liteke eta hori ere garrantzitsua da. Eta Mintzalagun taldea da jarduera bat bakarrik hilabete batzuetan, gure taldea jarraitzen dugu udaran eta dana, eta giro oso ona daukagu. Adibidez, mintzodromoa, nik ez nekien ez da zertzen, hitza izugarri gustatzen zait, eta abundatu nintzen mintzodroma, eta ikuste hainbeste jende Zarauzko plazan, eta danak taldeka, eta benga orain gaia bota, eta ematen zuen bertsolaria bezala, gaia bota, eta jarri, eta mailan kuadrilla, eta gero mugitu eta beste ordu terdian zegoen katxondeoan, eta gero kafetxo hartu eta galetak, eta dana bertan bizi zirenak urteetan, eta baita jende berria Zarautza etorri zenak, eta denak euskararen inguruan horrelako gauzak egitea, ekintzak egitea, nahi oso aberatza iruditzen zait. Orduan ez da bakarrik euskara, baizik eta bizitzan parte ere sartzen den proiektu bat da.
Eta horretaz aparte, guk mintzalagunen, behaiek elkartzen dianataz aparte, antolatzen ditugu beste ekimen batzuk, izan daitezkenak kantuafariak, edo hitzaldiak, bakarrizketak, bisita gidatuak, irtera kulturalak euskal kulturara ere pixkat hurbiltzeko eta horiek ere ematen diete aukera behaien taldean ez dagoen jendia ezagutzeko eta euskerari bizitzako beste esparru batzutan tokia egiteko. Izaten, ez dut inoiz balorazio txarrik entzun programa honen inguruan. Mintzalagun programan sartzen dian orduko, zuk badakizu euskeraz ulertu egiten dutela eta inkluso hitz egiteko ere badiala gauzan, beren neurrian, bakoitza berean, eta ja identifikatzen dituzu euskaldun bezala, eta behin identifikazio hori eginda askoz probableagoa da zukarekin euskeraz egitea. Ikasi dut baloratzen, pixka bat, figura bakoitzaren balorea edo ez. Alde batetik dago bidelaria guretza da euskera ikasten ari dena. Beste aldetik dago bidelaguna, eta hau baini azpimarratu nahiko nuke beraien papera oso garrantzitsua dela. Eta baliatu nahi dute aukera hau, 23 bidelagun horiei eta urte guzti hauetan zehar egon diren bidelagun guztiei gure eskerrik beroenak eta gure errekonozimendua publikoki emateko, ze borondatez egindako lan bada, euskerari eta euskera ikasi eta erabili nahi dutenei eskainitako denbora bat ordainezina dana benetan. Alde batetik, bide lagun direnei, esango nieke, beste edozein voluntariotzan bezala, hemen ere lan handia egin dezaketela gure hizkuntzaren alde eta elkarbizitzaren alde. Eta gainean ikuste dut jendia, engantxatu egiten dela pixkat, probatzen dutenek jarraitu egiten dutelako urteetan zehar eta baita ohitura lortuta ere. Azkenean lagun kuadrilla bihurtzen da egitasmoko talde hori, bidelagun eta bidelarien taldea, eta elkartzen jarraitzen dute, eta euskera hitz egiten jakina. Eta azkenik euskaldun zaharrei eskakizun bat ere bai, pazientzi pixka bat eduki behar deula euskara ikasten ari direnekin, eta lagundu behar diegula esparru berri horiek aurkitzen eta aukera berriak izaten euskeraz hitz egiteko, ze bestela ahalegin guzti horrek ez du askotarako balioko eta hori gure ardura ere bada. Hemen bizi bazara, hemengo hizkuntza ikasi behar duzu, orduan, Baina jende ezberdina ezagutzeko, igual, herriko jendia, ezagutzen duzu beti biztaz, baina ezagutzeko, hitz egiteko, eta harremana egiteko oso ona dela. Aurrera egin, oso hizkuntza polita dela, eta ikasi behar dela, eta lotsa eta beldurra kendu, eta praktikatu, eta praktikatzen jarraitu, egin behar dela.
sister.